Venga, ba, gure McQueen robotaren hirugarren pausua, hirugarren urratsa. Goazen egitera. A ber, orduan, lehenbiziko gauza. Betiko lez, makecode.microbyte.org sartzen gara webgune horretara, eta gero, hori proiektu berria, iepale, proiektu berria, eta honi deituko diogu McQueen, hiru eta ambulantzia. Eta esango duzu ambulantzia, zergatik. Ba, oraingo honetan egingo duguna izango da ambulantzia bat simulatu edo. Eta horretarako ere ikasi behar dugu nola egin errepikapenak. Bai, nola bidali hori, nola programatu hori orden bat, zein nahi ditugun hainbeste aldiz errepikatu behar den. Orduan, horretarako, al iniciar ez dugu erabiliko, ze hau nahi dugu beti gertatzea, hau da, energia emoten dugun bakoitzea gure McQueen robotari botoiari sakatzen diogunean, behin eta berriz egitea. Orduan, para siempre. Buklesera goaz, eta hemen daukazue, bukles da behin eta berriro errepikatzea eta gauza horiek. Orduan, hemen, daukazue bat, osoikoa dena etzen dela repetir. Eta guk, momentuz horrela utziko dugu. Repetir, jarriko diogu post, aldatzeko. Repetir 5 veces, hori da jarri nahi duguna. Eta, ahaztu egin zaigu, lehenengo urratsa betikoa. Extensiones, McQueen. Jartzen dugu McQueen robotaren blokeak. Eta orain, motorra. Jarriko tau txikiago. Motorra. Biak. Aurrera egitea nahi dugu. Adibidez. 200 abiaduran. Eta gero. Gure robotak baditu aurrean, gero erakutsiko dizuet hurrengo bideoan. Hemen lotuko dudan bideoan. Baditu aurrean bi LED. Bi hori argitxo. Orduan, horiek piztuko ditugu. Baina zer egingo dugu alternatu. Lehenbizi bat piztu eta bestea ez, ambulantzia bat bezala. Eskerra ez. Eta jarriko diogu ere musika doinu bat. Nino, horrelako zerbait, simulatzeko. Adibidez, sol alto. Eta orain, pausita bat behar dugu. Hau egiteko lehenbizi, eta gero. Hau egin eta gero, jarriko diogu 500 adibidez. Hau egin eta gero, kontrakoa. Lez derecho. Amatatu behar da. Eta eskerreko leza piztu beharko da. Eta gauza bera, beste tonu bat. Jarriko diogu adibidez